2016an hasi zen gure abentura. 9 urte eta 5 ikuskizun. Momentu itzela ospakizun bat egiteko. Izan ere, bidean 11 lagun egin ditugu. Auskalo mendikoak, Sudurgorrien mundukoak, eta Euskal Herrikoak. Lagun izan ditugun pailazoen ahotsekin ondutako soinu bandarekin eta zue guztion maitasunarekin barrua beteta dugu. Ospatu beharrean gaude lagunok. Eta noski, ospakizuna zerbait baldin bada, jaia eta jendea da. Horregatik, aurten zapalduko dugun oholtza bakoitza ospakizun bat izango da. Eta itzakia bat bidean elkarrekin topo egiten jarraitzeko. Pailazoengatik, Lagunengatik, zuengatik eta zuekin, topa! Lotx, margotzearen hori noizen ba? Pots, uste dut pasatu dela ja ordua.